kanela, bikarbonatoa, kakahuete krema, agave jarabea. Egon, Sator, lehenik eta behin, etxeko lagunei azaldu behar diegu aurten ere. Sukaldaritza ikasiko dugula. Bai horixe, itxasneren eskutik. Eta zein da gaurko rezeta? Bukaeran ikusiko dugu. Ikusiko duzu, zein polita eta goxoa den. Baina, lehendabizi, hautsa diren osagaiak nahastu eta irabiatuko ditugu. Eta gero, azkeneko bi osagaiak gehitu eta irabiatuko ditugu. Horixe bera, ikusiko duzu, aurten ze gauza goxoak egiten ikasiko dugun. Bai, zeinen ongi. Begirazia azkar, Sator, begira, bola bat sortuko dugu sortutako orearekin. Ala, asto, baina zergatik daude bi kolore desberdinetako bolak? Ez da ikusi, baina badakizu telebista magia dela. Bi ore sortu ditugu. Biak marroiak, baina bata bestea baino ilunagoa da, kakao gehiago bota dugulako. Eta izozkientzako txotxak zertarako dira? Orain esango dizut, Sator, hartz piruletak egingo ditugulako. Ba, piruleta ikusten dut, baina hartza ez. Egon, Sator, orain egingo dizkiegu begiak, ahoak eta belarriak. Eta piruleta ilunean begi eta belarri argiak eta alderantziz, ezta? Hori da, Sator, kontrastea nabarmentzeko egiten du itxasnek. Begira, politak bezain goxoak.